Eta horrekin batean, kantatu. Lehenengo egingo dugu, eragiozu? Bai? Bueno, horrea? Lehenengo txuhori. Bai? Ez, lehenengo txuhori zure txutxan. Claro, bai, ez hori beste badak, hiru bakarra aukeratu ditugu. Bueno, orduan hartu behar txikila, eta hasiko gara behar txikila gatik. Venga, bai, Honek txotxa bildu. Honek sua piztu. Ole, pixka bat probatu, eta honek, eta hirugarrena, arre astotxo, bai? Ega, arre astotxo, biariru etziko losarako handizere karriko zapata gerriko oso ongi! Bueno, eta jaketa emozionatu gehan, laugarrena kantatuko dugu. Bai, hartu aurrak eta bi hankakola eraginez kantatzen dugu, bai? Ega! Transmititzen delako, beraiekiko esmaitasuna eta garai batik kantatzen ziren kantariek ere bat mantentzea, ez? Orduan, animatzen zaituzte goie beraiekin kantatzea. Bai? Bueno, eta aurrea jarraituz, orain egingo duguna da, hori ikusten duzu ez, zuaitz hori, utxa dago, eta noski, guk orain bete egingo dugu, eta beteko dugu zuen aurren argazkinekin. Hau izango baita 2017ko zuaitza. Urtero,
Aurrera! Orain otsailekokin jarraituko du. Ilargi